Txekian jaiotako euskaldun peto-peto bat etorri da gaur, bera Mixa da, hemen dago gurekin, eta gure gaurko gonbidatuak euskara maite du, eta euskaraz bizi da. Arratsaldeo, Mixa. Kaixo, arratsaldeo. Zer modu zaude? Ondo. Ondo? Bai. Nola iritsi zara Euskal Herrira? Zieran oporretan. Oporretara? Lagun batekin, bai, bidaiatza etorri ginen, berez asmue geneukan, Andaluzira, Murzia, olako leku batea bidaia egiteko. Eta bidin, hobeto pentsau genuen, behintzat kriston atentzioa eman zigun, eta euskaran ingurun aitu genuen aurretiken, eta Euskal Herria, eta aurrezku, eta olako. Bai, Txekian bertan? Bai. Eta azkenean erabaki zenuten, Sevillara jutea baizik eta hemen geratzea? Bai, pentsatzen genuen, segurunez interesantio izango zala, eta behintzat ikustea jungo ginela, eta berze gertatzen. Begira, eta zein presioa jaso zenuen, lehenengo momentuan? Edarra, mundiala. Bai? Asko gustau zitzaigun, gauza batekin, klaro, geu Andaluzira juteko preparauta, etorri ginen tiranterun kamisetatan, bonatxo batekin, fiesta jartzezun gazteleraz ikasteko liburu batekin, eta horrekin azaldu ginen getaiko plaixen euritan. Begira zondo? Eta gero jertxea erosi behar, noski, Euskal Herrian egoteko. Moldatu ginen, baino... Bai, horrek pixka bat sorpresa sartu gaitu behintzat. Hasieran bidaiatzera etorri zinen, baina azkenean hemen bizi zara Azkoitian. Bai. Eta nola erabaki hori gogorra izan behar da? Ez bueltau ginen, baina ordunia nahiko erabakitanaken bizitza etorriko nintzela, behintzat urte batzuk, zen neun nire lekun ikusten nintzen. Eta erabaki logiko bat, oso instinktiboa, eta hau guztau ziten, ni hemen bizi berdet. Ze polita. Bai, gero, luzerako etorri nintzen, eta luzerako hori azkeneako gaur arte. Begira, esan dezakegu Euskal Herriarekin maite mindu egin zinala? Bai. Gero, hemengo norbaitekin ere, bai, Mixa, ala esango deu. Eta noizen maite mindu egin zinen Euskararekin, gure altxorra handiarekin? Nik uste, etorri baino lehenagotik eman zidala atentzioen pixkat irakurritanaken gauza batzuk. Begira. Eta argi zenukan? Ez zehola oso garbi nundik zetorren hizkuntzia, eta gero aitutakun bat doinua eundako politia intziten. Eta esan zenun, hau ikasi behar da? Bai ala bai? Derrigorrez, nola izan zen? Ez, nola honea bizitza etorri behar nun, nire logikoa hori intziten. Naiz eta jakin bi hizkuntza daudela eta ikusi gazteleraz moldatzeko moduera hola, logikuna iruditu ziten euskaraz ikistien baita. Eta jendeak galdetzen zizunea zergatikan ikasten ari zinen, o alako zerbait edo ez? Arrazoia beti bilatzen dugu. Bai. Danak galdetzen zion. Baita, euskaltegian azitakoan ere, ez lehengo galdera tipiko hori zergatik etorri zehate, ez zergatik apuntau zehate. Danak arrazoi konkretu batekin erantzuten, zeo zer praktikoa. Neu lanerako berdet, neu ega atatzien nahi dut, neu seme alabai eskolako lanakin laguntzen ez naiz moldatzen eta horreatik, eta neu, ostra, neu ez daketo lakori, ez zat kontrakoik burutik pasatu. Eta Alemania jungo banintzen segurunez, ez ziten burutik pasako alemanez ez ikistia. Berdin. Berdin. Eta zer moduz moldatu zinen? Zer iruditu zitzaizu, nola ikasi zenuen? Erresa, zaila da? Nola ikusten duzu, Mixa? Ulertzeko modun, askoiten eta azpeiten mugitzen nintzen, orduan hor erresa. Beharra ikusten duzu, orduan, ulertzeko modun nahiko azkar. Eta hitz egiteko? Gero hitz egitea askoz gehiago kostazat. Bai?
Beti esatetu da, askotan entzuten dugu, euskara da munduko hizkuntzarik zailena ikasteko, esan nahi dut. Nola ikusten duzu? Geu txekieratik ala esaten dugu. Txekieran nolakoa da? Bai, eta ala esaten dugu. Berez, euskara baino askoz komplikatu esango nuke. Entzun etxian, hori esan du berak, azkenean txekiera zailagoa dela, ez da? Bai, eta euskara niretzako oso logikoa da. Oso logikoa da. Bai. Eta Euskaraldian 2008an parte hartu altzen nuen, edo ez? Oso ekimen politia iruditu ziten, baino gauza batetiko besteatik txapabila ez nintzen junu, baino zer pentsa eman ziten, eta hola jarrera batzuk zaitzeko aprobetxau indat. Eta aurten? Azaroaren 18an hasiko da Euskaraldia, abenduaren 2 arte. Asmoa bai. Beira, aitzakiarik ez duzu bilatuko? Zegor txapa badokau zuretzako bada espada. Iruditzen. Bale, eskerrik asko. Hau bizia izango zara, zalantzari gabe. Eta aurten bai. Aurten bai. Eta gainea, azoketan, Gipuzkoako azoketan ere ibiltzen zara. Bai. Gora eta bera, eta zure gauzekin. Zerbait ekarri duzu, ez da? Bai, eta ekarri dut erakustera egiten ditut motxilak, alpargatak eta olako gauzek erreziklautako materialakin. Erreziklautako arropakin eta... Eta jendea urbiltzen zaizunean lehen hitza zein da, euskara da, zer da? Askotan bai, alpargatakin puestun ikusita, eta askok, bai, zuzenin askoitikin relazio egiten, nabe, orduan... Askoitian bai ala bai, baina Gasteizen baldin bagabe, Donostiara etortzen baldin bazara? Ez, nahi Donostiara etortzen banaiz puestun gauzek ikusita, zu askoitiarra izango zea, o askoitin biziko zea, o galdeu iten nibe. Arrapatzen zaituzte, ez? Eta beste zuzek jo, motxila ere zukin dezu? Bai, motxila, bai. Zer, artixagon dira? Bai, dia reziklautako praka bakeroak. Ze politxak? Bi pare diferente, erabilita motxila bat egiteko zen. Askotan saiatzen gara, erropa berrera biltzen eta hola, baina horren besteko sobreprodukzioa dauz, ez da hola dana berrera biltzerik. Eta modake hortako daude pentsauta, ez, momentu baten jendie bultzatzeko botatzea beste zehozer erozial izateko. Orduan, hartu egiten ditut, berrera bili lortu ez deun gauza horiek hartu egiten ditut, eta pixka aktualizagu. Ideia mundiala, eta Euskal Herrian badakizu kanpotar asko dauzkagula, bai azoketan, bai hirietan. Zer izango zenieke? Hemendikan, animatuko zenituzke Euskara ikasteko? Noski baietz. Bai ingurukoengatik eta bai norbere buruari ehundeko mesede da. Azkenin, eta asko erresten du bizixe. Eta zure bizitzan garrantzia handia esan du, ez? Bai. Zure hitzi gustokoena euskeraz? Ui, ez dakit. Euskaraldia agian geratuko gara horrekin? Bueno, bale. Euskaraldia? Horrekin? Asko saldu, zaindu, seme alabak, Euskaldun petoa diala, askoitea dela begira. Oiek bai. Eta eskerrik asko etortzegatik. Bale, zuei. Zunera arte. Venga.